Arratsalde on denoi eta eskerrik asko berriaren solasaldien lehenengo saio honetara etortzeagatik. Herritarren kezkekin lerrokatuta dagoen kazetaritza bat eskaintzen ahalegintzen gara egunero berrian. Irakurleei aktualitatearen eta gizartearen dinamika eta joerak ulertzeko gakoak eta informazio fidagarria ematen. Izan ere, hedabideek funtsezko zeregina dugu herritarren alfabetatze mediatikoan eta pentsamendu kritikoa landu eta garatzeko orduan. Horregatik, plaza berri hau sortu dugu, unean herritarren kezka eta interesa pizten duten gaiak aurrez aurre jorratzeko. Berriaren solasaldiak. Gaiakinetan adituak eta arituak direnak, elkartuko ditugu berriako kazetariek gidatutako saiotan. Gaurko saioan, pantailen erabilerak gazteen buru osasunean duen eraginez arituko gara, eta Jake Goikoetxea berriako kazetaria arituko da gidari. Esker bereziak eman dizkiegu Eusko Jaurlaritzaren osasun sailari eta Laboral Kutxari, gaiak duen interesaz jabetu eta solasaldi hau babesteagatik. Nola ez, eskerrik asko era berean San Telmo Museoari, aretoa erabiltzeko eman dizkigun erraztasunengatik eta langileentzako interesangatik. Jake Goikoetxea lankideari txanda pasatu aurretik, gaurko bilgune hau baliatu nahiko genuke, Euskalgintzaren Kontseiluak ekainaren 13 Iruñean deitu duen Euskaltzaleon martxan parte hartzera gonbidatzeko zuek denok. Berriak, Kontseiluko kide den aldetik, bere komunitate osoari dei egiten dio, Euskararen biziberritzeari bultzada eman diezaion, elkarrekin pizkunde berri bat eragiteko. Euskaraz bizitzeko behar den dena, elkarrekin aldarrikatzeko momentua baita. Orain bai, Jakez, ekin nahi duzunean gaurko solasaldiari. Eskerrik asko Irati. Pantailen erabilerai buruz hitz egin behar deu, eta hasteko har bat, mesedez, pantailak itzali, gonbidatuekiko errespetuz, eta gainerako entzulekiko errespetuz, mesedez, telefonoak itzali. Sorteko zeate, 3 gonbidatu oso ditugulako hemen mailen bueltan. Gai hau aspalditik lantzen aidialako, bakoitza seguruna ikuspegi ezberdin batetik, eta horrek ikuspegi osoago bat ematen laguntzen digulako, eta era berean, 3 ohituta daudelako gai honei buruz hitz egiten, divulgazioan, jendeari helarazten gai honek eragiten duen kezka. Aurkeztuko dizkizuet, izkina hartatik hasita onuntza, Maitane Ormazabal, berez psikologoa, hezkuntzan aritutakoa, gaur egun konsulta bat du, baina era berean lan dexente egiten duzu aholkularitzan, ezta? Hezkuntza munduan, baina baita hezkuntzatik kanpo ere, gai honei buruz gogoeta asko egindakoa eta liburu bat ere kaleratutakoa, Telmo Lazkanorekin batera, neraben garrasia, zabalkunde dexente izan duna, seguruna. Bere ondoan Inigo Martínez Peña, filosofoa, irakaslea Leioako Lauro ikastolan, filosofia ematen du bertan. Eta seguruna izango da, gaur egungo gizarte moderno eta teknologizatu honek gugan duen eraginean eta gugan eragiten ditun kontraesanetan eta seguruna, gehien, ez dakik gehien, baina dexente sakontzen nahi dan pentsalarietako bat. Eta hemen nire ondoan, Mirene Beriain, pediatra, beak Bidezabaleko osasun zentroan lan egiten du, Osakidetzan, Algortako Errepublika Independentean. Euskal Herriko Pediatren Elkargoko kidea da, eta elkargoaren barruan, badago batzorde berezi bat lantzen duna pixkate pantailen eragina aurreta gazteengan edo, eta batzorde hortako ez dakite burua edo ardura duna, edo behintzat bada. Orduan ikusten dezuenez, 3 ona elkartu deu gai honei buruz hitz egiteko. Helduok, seguruna, eremu gehienetan gaztei buruz hitz egiten dugunen akats edo utxune nabarmen bat egiten dugu, eta da gaztei buruz hitz egiten dugula gaztei ahotsa eman gabe, eta gazteak entzun gabe. Orduan, utxune hori pixkat konpondu nahian, edo main ikusita aretontako batez besteko adina ere zenbatekoa dan, pixkat
gaztei ahotsa emateko asmoz prestatu dugu bideo labur bat, egin dugu berria lagun gazteen arten inkesta txiki bat, eta inkesta horretako datuak osatu ditugu Zurrunbila proiektuko bideo zati batekin. Zurrunbila proiektua Eluiarren proiektu bat da, eta Maitanek esate bateko proiektu hortan parte hartu zuen. Orduan, beste gabe bideoa ikusiko dugu, eta gero ja hasiko dugu solasaldia. Azkenengo txiki bat, gutxi gorara asmoa da mainguruak ordubete bat edo irautekoa, eta ordubete hori eta gero aukera ematekoa zuei galdera gogoetak eta bar egitekoa. Orduan, etxetik prestatuta ekarri balmaitu zuen, edo hemen entzuten izaten bitarten okurritze balma zaizue galderaren bat, lasai gero aukera izango zuen egiteko. Beste gabe eskerrik asko eta bideoa ikusiko dugu. Nik nire egunerokotasunen sare sozialakola gehien bat erabiltzen ditut Instagrama, TikToka eta WhatsAppa. Egia da gehien bat WhatsAppa jendakin komunikatzeko eta harremantzeko. Instagrama ez eta inbeste erabiltzen, baino baita erabiltzen eta gero ja aspertzen naizenen edo entretenitu nahi dut edo kotilloa ozte nahi dut pizteko TikTok erabiltzet. Eta hor sartzen naiz eta derpente pasazait ordu bat eta ez enteratu egin. Gustatu zait, etxeko gauzak iten honen hola fondon zehazten zute, orduan beti serie, pelikula bat hola. Eske demora pila pasatzen zait igual, bideoak ikusten, desaten, ostra, ordu bat pasatzen zait. Eske hortako preparauta. Bai, atzeko zinun, berez dala, ez da iniz bukatzen orduan. Hori da, beti da, ze konsumitzeko. Ez da, iteizuna. Hori da. Eta zeu moztezune artea. Baina, karo, zeu moztezune arte igual pasaz askitzu ordu erdi, ordu bete, o igual 3 ordu. Eta ez da konturau. Eian aldatu ala, nindukan, nire harremana mugikorrakin, lehenu neukana eta bengoa. Lehenu denboa guzten neukandekin, ikastolan da hola beti maien, da mezu bat iriste zitzaitenen setxun behitzen un, da erantzuteko, setxun erantzun barret. Da gaur egun ja ez, haineiz pixkat despegatzen. Harreman toksikoi pixkat kentzen haineiz, baino pixkanaka. Ia da gaur egun, igual, hemendikan bi orduta igual guain idazte bali maiat, hemendikan bi orduta erantzute bali bat, markit ez dara zer gertatzen, o inkluso urrengo gunen, zte bain ikasiet pixkat diferentziatzean, ez, nik noiz beharteten erantzutea, eta beste pertsonak bai, ez, gero behiratuko, eta teatzako, no, laxe. Nei baita, ez dakit ze momentutan kriston aldaketa aukinun mobiakin harremana. Osa, lehen honitzen, lehengoa erantzuzea zitzuna WhatsAppa, ez dakiz zer, baina iritsizan puntu bat esan nula, eske nik agobia dute mobiak, eta esaten, bakit ezin dutela utzi ez dakitzen bat egun, baina batzutan beharra sentitzen hunde, eske ez den nahi ikusi mobia. Lehenu gehiago zan, hori publikazioak iotzie, eta nik adibidez bai izango nuke igual nire bizien momentu jakin baten, entre comillas, zeure balorie, zeure laiketan oinarritu izten dela, o zema komentaiotan, like gehiago jaso izen badituzu, pertsona importantio ozteala bezala, o balidu ozteala, oina adibidez nik bai izango nuke nik nire partetik behintzet ja horri ez diotela garrantzik ematen, iotzetena nik nahetelako iotzetela, eta ez zemalai jasotzen dutelako o ez dutelako jasotzen. Lehen bai guatzen naiz, igual bai nekala iotzen dut, eta zenbat jendek ematen dio likes, zenbat jende komentatzen du, eta jugatzen bada borratu iten dut. Nik borratu iten ditun, argazik.
Baina zan joku bat, ze leheno igual nahi nun izan baloratua sare sozialetan, eta baloratua sentitzen banitzan hor, nik izaten, bale, orduan igual ondo atatzen naiz, igual guapa ikuste jate, igual ez dakiz zer, eta orduan ondo sentiarazte ziat, ez de onartua sentitzen izan, eta ni nola nintzen onartzen, besteko onartzea ondo sentiarazte zian. Orduan nik bilatzen un cómo adelgazar más rápido, cómo no sé qué, ta, te sale todo, ta, zuk itezu, ahora te apetituna, o sea, lo más loco que te puedes imaginar, itezu. Porque si te dicen, adelgazas en una semana, de repente adelgazas una semana, hau iten, itezu, esate dute, aste bat, ningot. Baina igual da, zerbait, ez jan bostegunetan, ez dakitz. Baina nik bai hoi, pues, toksikoa bezala izan zen harremana momentu hortan. Gero igual baitare, ondo intzian ze baitare bideo onak atazitzezkiten jendea espikatzen behaien egoera eta orduan empatizatu itezenun eta ulertua sentiarazte zizun. Baina harremana osasuntxua como talen unuki momentu hortan. Gazteak entzun da gero, helduak hasiko gara hitz egiten. Fernandoren egia emateu ez, gazteik pantailen erabilerak gehiegizkoa edo egiten dute. Galdera ikurra jarriko jet. Benetan hala da, gazteek gehiegi erabiltzen dituzte pantailak? Nahi dezuen ordenen eta... Bueno, bai, ikerketa edo datuak jasotzen dituzten hainbat eta hainbat ikerketa badaude, ez bakarrik gazteak, aurrak eta nerabeak adintalde guztiak osasun arlotik ematen diren gomendioak baino askoz gehiago erabiltzen dituzte. Eta hauek ikusi ditugun hauek, jada 18 urtetik gorakoak dira, baina hortik bera ditugunak ere, hori, ordu mordoa botatzen ari dira. Hala, berresten dezu ezuek ere bai. Bai, nik uste, gehiagik erabiltzen dutela, baina gehiagikeria dela gure gizartearen sintoma, ez? Berez, hau da, gure bizimodua kontsumitzaile gisa dagoela gehiago eta gehiago, ez? Logika horren menpe. Eta zentzu horretan, produzioaren logika bera, ez? Etengabe gehiago produzitu. Baina uste dut, smartphoneak direla horretan simbolo egoki bat, haiek ere aipatu dute, ez? Berez horretarako pentsatu daude, ez? Gehiagikeriaren logikan sartzeko infinitotasuna aipatu dute, ez? Hau da, bideo bat ikusi eta segituan beste bat eskaintzen dizute, heltzen dira notifikazioak, hau da, esan bezala, ez, beraien mugagabektasuna dago eginda horretarako. Orduan saiena da muga topatzea eta gehiagikeria horren sintoma batzuk aipatzeute nire ikasleek, horien artean hori ez gehiegi, orduan nekezia horren ondorioz eta apatia eta tristura digitala bai, ez? Agian haien berezko desirarekin konektatzeko zailtasun bat. Bai, guztiz, baina eske sortuak daude geizki erabiliak izateko. Uste hortik hasi behar degula, ez? Hitz egiten dagunen mugikorra smartphonea ezin dugu esan, ez? Teknologia ondo edo geizki erabili. Osea, ez da teknologia neutro bat, berez da adiktiboa dan zerbait, egiten nahi gure gazteak harreman osasuntsu bat izatea adiktiboa dan edo sortu dan zerbaitekin. Orduan bereik momentu baten esan dute, ez? Harreman osasuntsua, eske ezin da harreman osasuntsu bat. Ez dago sortua harreman osasuntsu bat izateko. Bere logika guztia dagolako prestatuta kontrakoa. Bereik esan dute, ez? Hauskortasuna sentitzen duten momentuan hor harrapatzen diete. Aurrekoan ikasle batek guri adibide oso politia egin zegoen, gaur ekarren nahi non, ze behar esten zon Ramadanean, zeuden. Eta ez den, maitan ulertu da zer da logika algoritmikoa eta zer da? Eta ez den, behitu ne TikTok. Eta esan zen, nik orain ordu hauetan ezin dut janaririk. Ze argazkiak eta ze bideoak jartzen zizkion TikTokek. Janaria.
janaria, orduan, hor ikusten dugu nola harrapatzen duten justo bereien euskortasuna da momentu horretan. Eta hor harrapatzen gaitu guztiei gazteei, helduei eta gehien bat marra gorri bat pasatu dute, ze badakite gazteak eta nerabeak eta gehien bat aurrak oso auskorrak diela horrez, logika horretan sartzeko. Orduan, gehiagizko erabilera bai, ezin da, erabilera gutxi adin horretan. Gazteak, aur eta nerabeak seinalatzen ditugu edo aipatzen ditugu, baina era berean, eta bereziki adin horietan, helduak dira haien referenteak, helduak erabiltzen dituzte behaien nortasuna eraikitzeko, helduok gara haien ispilu, eta helduetan hoixe beha ikustegu ere, bai, ez? Esaten dugu, gehiagi erabiltzen dute, bai, eta guk helduok zer? Baita ere, ez da? Garbi ez? Eta gauza da, ez bakarrik zenbat erabiltzen deun denbora kontuak behiratuta baizik eta nola, noiz erabiltzen deune bai ez, nola utzi dugun gailuak gure eguneroko bizitzako edozein momentu etetea, premiazko denbora guztian hori garrantzitsuena balitz bezala ez, eta askotan bizitzen ari garen momentu hori, konpartitzen ari garena gure seme-alaberekin, lagun batekin, familiarekin, edo erosketak egiterakoan dendariarekin, ez? Gailuak eten dezake eta gure seme-alabek ere hori ikusten dute, ez? Zer lehentasun ematen diogun gaur egun gailuari eta ze garrantzia beraien aurrean ere. Garrantzitsua iruditzen zait, denboraz gain, guk ere noiz eta nola erabiltzen dugun, ez? Teknoferentzia deritzen hori, ez? Nola gaiden beraientzako azteko hain garrantzitsua diren harremanak eta bizitzako momentuak jateko, elkarrekin bazkatzeko, elkarrekin jolasteko, egoteko, entzuteko, eteteko gaitasuna daukate. Eta bai, binkuloetan ez, gabezi bat dagoela ikusten nahi gero ez da gehiago gure artean loturak harremantzeko zailtasuna handia daukagu eta pantaiek zerikusi asko daukate. Ze gu denbora guztian disrupzio bat egiten dugu pantaia batekin, bi pertsonen artean lotura bat ematen nahi da, zerbait ematen nahi da, eta beti azaltzen da agente berri hau ez, gure gizartean, eta haustura bat ematen dut, gaina agente horrei ematen diogu, kasi presentzia gehiago gurekin parean daukagun pertsonari baino gehiago orduan, binkulatzeko eta harremantzeko arazoak ditugu gaur egun. Asko kostatzen zaigu begietara begira, hitz egin, konversazio bat izan, zergatik, beti izan dugulako ez, eta guk gure txikien aurrean hori egin dugu. Askotan WhatsApp bat iritsi zegunean, e-mail bat erantzuten ari genean, ez? Zego guretzak hori ez da TikTok, ez da Instagram, baina hori gure TikTok eta gure Instagram da, ez? Edo notiziak begiratzen egon beharra denbora guztian, zerbait ez, beti gailu baten aurrean. Hori gure txikiak ikusi du bere entzun beharrean gailu entzuten ari gehala. Orduan berak ere zer referentzi izango du, ez? Gailua entzun, ez? Pertsonak entzun ordez. Egia da, helduok agian, ez, beharko genukela izan helduleku bat edo helmuga bat, norabide bat, ez, erakutsi, referente gisa ipatu zu, baina uste dut ispilu hitza hartuz, ez, gero eta gehiago ispilua diela smartphoneak, ez, eta helduak referente izateari utzi diogula, eta batez ere, bueno, guri ispilua dira selfie perfektuaren bila, ez, ari gara, bai helduok eta bai gazteok, gure irudi ideal horrekin tensioan eta zentzu batean uste dut mundu digitalak heldua eta gazte edo aurren arteko muga hori lausotu egin duela, ez? Eta teknopertsona garela danok, eta agian edukiei begira ere, eduki bera eskaintzen digutela, eta bai bombardaketak izan edo pornografia izan edo dena dela, ez? Zentzu batean ez dagoela bereizketari, gero eta gutxiago. Eta agian asimetria bat topatzea, ez? Heldu eta aurren arteko asimetria hori horretaz galdetzea lagungarri izan daitekela, ez? Bai, galdu digute pixka bat guri erreferente bezala eta erreferenteak sareetan bilatzen dituzte, ez? Nire galdera askotan hori da, helduak nun gaude, gaur egun, gure gana gerturatu beharrean ez, pantaian atzean dauden guzti hauek erreferente bihurtzen nahi diela. Orduan, hor galdera handi bat egin marko ganduken gizarte bezala ere, hamarkada guzti honetan heldua zertan ibili gean, nun gauden, ze teknologia guzti hauek aurre hartu digute, gure parean jarri dira eta bihurtu dira, ez, inogu esaten duen bezala, orain beraien erreferente eta galderak berei egiten dizkiete askotan guri egin beharrean, ez.
gauza da ez, daukaten diseinu honekin, hain erakargarria izan da, eta hain erraza izan da, bertan orduak eta orduak botatzea, kompetentzia handia dakagula, gauza da hori, hori, mugak eta igual jarri beharko ditugula, edo ikusi behar dugula gauzak nola iten nahian eta aldatu. Eta helduok umei, aurretan erabei, pantailetara sarrera eman diegu erosotasunagatik, alegia, pantailekin dauden bitartean ez gaituzte komatxo guztiek erabilita molestatzen, lasai daude, arduragabekeriagatik, eta hor, Iñigok gurean igande honetan aipatzezun, ez? Helduok ezin dugu dimititu, ez? Dimititu egin dugu gure arduretatik, eta eman dileu gailu bat. Nik uste dut hor, gauza asko batea eragiten dutela, ez? Eta seguruna, famili batzutan gauza batzu beste batzu baino pixu gehiokiko dute, baina gailuak iritsi dira denon eskutara oso azkar barneratu ditugu edo gure bizimoduan barneratu ditugu, eta askotan igual ezjakintasuna egon da, oain igual eskusa gutxigo eukitzen egia hortako, baina eta gero baita ere nik ikusten dut gurasoen aldetikan badagola ere bai nola esan gainditua sentitzen dian hori egoera bat ez gauza hauek oso azkar aldatzen dira behaiek ni baino gehiago dakite nik ezingo dut hau kudeatu eta beste aldea jazta hor behaiek badakite eta moldatzen dira gaina garai honetan bizi dira eta ez zaigu beste erremedio geratzen ez alde bat hori eta gero baita da erosotasunarena ere errealidade da ez, baina bizitzak ere oso desberdinak dira, familiak oso egoera desberdinak bizitu behar dituzte eta kudeatu behar dituzte, eta hor erosotasun edo komodidade horren atzean gauza asko nahi tezkete bai ez, batzutan zaurgarriagoak diren familiak umeak denbora askoz bakarrik daude eta bakardade horretan telefonoa lagun. Niri lagun batek esaten zidan dela pantalla piztu eta umea itzali ez. Eta, egia gero hor kuriosa dela, egoten da dira umeak geldi, baina hiperestimulatuta, ez? Orduan, uste dut bereiztu behar dila estimuluak eta desirak, ez? Gauza bada norbait eukitza hori estimulo gainezka eta ezin da benetan daukan desira, daukan jakin mina hori tapatu egiten dela, ez? Orduan, guk ematen diogu gailuak egia da askotan erosotasunagatik, edo auskalo, ez, egoera konkretuen inguruan bai azterdu beharko genuke kasuan kasu, baina aurrekoan irakurri nuen, ez, aurkotxeetara itxatzita daramatela 0 eta 2 urte bitartean aurren eren bat edo smartphonea edo mugikorra, ez. Orduan, hor autokritika bat ere egin beharko genuke heldu moduan, naiz eta diozu moduan, ez, lan baldintza prekarioetan dauden familiek oroar, haien umeek gehiago egoten dira pantaien aurrean, ze pantaia bilakatu dira umeen zaindari, agian lanean daude helduak, ezin dituzte eskolaz kanpoko ekintzetara eraman, osaiago daukate, eta orduan pobreziarekin ere lotura dauka pantaiismoaren gehiagikeriak eta batetik kalea bilakatu dira arriskutsu, ez, aurrekoan esaten zen moduan, eta pentsatzen dugu orduan etxean egongo dira babestua, baina gero askatasun digital horretan arrisku pilo batean sartzen ditugu, hor dago paradoja bat bai. Bai, hor rendimenduaren gizartean bizikea ez, hain azkargoaz, ez iristen, ez guraso bezala, ez langile bezala, ez, oso azkargoa zen horretan, gure txikien gana ezin ginen iritsi eta gailu hau iritsi da, ez? Oso ondo sartu dute, ez? Beraien estrategia guztiakin, hasiera batean gaina salduztian zerbait hobetzeko, ez? Gu prozesuak azkartu nahi ditugu azkeneko urte hauetan, eta uste gandun gure txikiak azkarragoak, nerabezaro azkarrago pasako zutela, eta konturatu geha egin dutena da kontrakoa, ez? Deskontrol ikaragarria. Helduaren beharretara dago eginda,
gure beharretarako, ez? Ume isilik egoteko, ume itzaltzeko, ni egon naiteke, baina ez gara konturatzen gure kontroletikan gero beraiengan zer ondorio izan duen, ez? Orduan, orain konturatzen nahi gea, ze gertatzen nahi da, ze kontrolatu beharrean deskontrol ikaragarria izaten nahi da, ze ume batek ezin du, ez? Bere kabuz hori gestionatu, baina gizarte azkar honek bai ekarri dula. Eta gaina gero beraia, ez estrategia guztiarekin askoz ere gehiago azkartzen dute. Baina bai konturatu barko ginen pantailan aurrean, ez jarri aurretik atzean zer dagon. Gure generazioa ez gaitu digitalki, ez? Esaten duguna orain gaur egun, ez? Ahalduntze digitala oso gutxi dakigu. Orduan, guk ere gure txiki ere ez genekien zer ematen nahi ginen. Orain informazioa behar dugu, ez? Berei ere jakiteko orain nola pantailen aurrean jarri. Orduan, hezkuntza faltza, gizarte azkarra, ez? Kontrol nahi handi batean gaudela, pixka bat elkartu zezkigu konbo, ez? Polit bat gaur egungo gizartea ulertzeko. Fenomeno berri xamarra da, ikusten dugu orduak pasatzen dituztela pantailen aurrean, eta aipatzen dian ondorioak izaten dira, ez? Gauzak ulertzeko zailtasunak, atentzioa arreta mantentzeko zailtasunak, eta horrelako kontuak, baina ja iristen da momentu bat nun hori gainditu egiten den, eta ez dakit patologia edo bihurtzen da, baina ja ez dakit ondorio serioagoak ere badituna, zuk konsulta bat edo badezu, lehen arretan lan egiten duzu, zu ikasgelan zaude, ze iristen zaizu edo, ze ikusten duzue erabilera horrek ja muga bat gainditzen dunean, ze eratako arazoak sortzen ditu, esposizio horrek. Evidentzia zientifikoak ja emaitza batzuk ere ematen nahi da, nahiz da fenomeno berria izan, pixka gehiago ezagutzen nahi gara. Hori da, geroz eta evidentzia gehiago daukagu, ez? Egia da, evidentzia zientifikoa eraikitzeak bere denbora behar duela eta gauza hauek oso azkar aldatzen nahi direla. Baina daukagunarekin, nahikoa da esateko ondorioak ikusten ari gala alor fisikoan, eta baita ere umeen garapen prozesuan eta alor psikologikoan. Orduan, egia da konsultan, ni lehen arretan pediatra bezala, agian batzutan norbait etorri daiteke eta zuzenian kontatzen dizu gaizki sentitzen dela, gertatu zaizkiolako gauza batzuk, smartphonea edo sare sozialen erabilerarekin zuzenki lotuta daudenak. Baina gehienetan gertatzen dena da, gu ari gehala ikusten, obesidade morbido bat, ari garela ikusten tripako min eta buruko min handiak dituen ume bat, hizkuntzaren atzerapena duen ume bat, ez dizuna begietara begiratzen, baina batean begiratzen dizu, baina harremantzeko momentuan ez da bere adinerako ohiko moduan harremantzen, ikusten ditugu lehen ere agian zeuden gauzak, baina gehiago eta guk profesional bezala egin behar duguna da, orain beste begirada beste begi batzuekin edo beste ikuspuntu honetatik ere begiratu. Eta pazienteei honen inguruan galdetu. Eta galdetzen dugunean, kriston sorpresak aurkitu ditzakegu, ez? Erabilera ordu itzelak, umea nerabe asko, bakarrik ordu asko, basaretan, TikToken etengabe bideo irudiarekin edo hainbat eta hainbat histori konsumitzen. Edo ume txikiak ere mugikorrarekin edo tablet batekin ordu pilo bat entretenituta, anestesiatuta edo nolabait txupete moduan erabilita daudenak. Orduan, batzutan kausa-efekto zuzenian ezin dugu, baina bai ikusten dugu badagoela hor pantailen erabileraren pisu handi bat, eta guk ere profesional bezala, lehen ez genuen horri buruz galdetu behar, edo etzan existitzen, orduan, oain bai, galdetu behar dugu, zen hor askotan sorpresak edo, ez aizain sorpresa, errealitate geroz eta hori ezagunagoa delako, baina guk ere gure lanean hori barneratu behar dugu eta kontuan izan, hainbat arazoren aurrean.
Bai, ni hemen nerabezaroan gehiago zentratzen, ni nerabekin gehiago egiten dutela lan, eta guk ikusten ditugu bi faktore garrantzitsu edo bi ondorio, agian esaten nahi zinena ez dago igual kausa efektori guztiz ez, baina igual ez du sortzen, baina bai areagotzen dula. Eta hori argi eta garbi dakigu ja. Sortu agian ez, gure bizitza vitaletikan datorkigun guzti hori, baina bai areagotzen du. Orduan, guk ikusten nahi gena da, ez arreta eta esperientzi falta ikaragarria. Arreta esan dezunean zuk ere aipatu duzu, baino ez da arreta ezin detela ordu betez pelikula bat ikusi edo klasean atenditu. Ez nago arreta hori esaten. Arreta da gure artean entzute hori ematea edo begiratzea edo ulertzea gure keinu sozialak, gorputzekoak. Gaur egun arreta hori jetxi da ikaragarri. Baita gertuko familiako jendearekin. Bai. Eske arazoan erabezaroan hori izaten da, isolamendua ikaragarria handia izan daitekela. Zer mugikorra dago preparatuta ez gu besteekin erlazionatzeko, baizik eta gure buruarekin gehiago erlazionatzeko. Osea, narzisismoaren narzisismoa. Osea, nago nere txilborrari begira, ez? Eta ondo dago gure txilborrari begiratzea, ez zer esango denik, baina kontuz guk bestearen bitartez ikasten dugu zein gehan gu. Eta kontuz beraiek ikasten nahi dela denbora guztian, bere buruari begira, beraietaz eta beraien erlazietaz ezin da. Eta horrek ekartzen digu bestea dela arretaren gabezia, baina guretzako da esperientzien gabezia. Guri askotan heldu hori ematen digu beldurra handia ze kontenitu mote ikusten nahi die. Bueno, da ikaragarria, bereik partekatzen dizute naturalidade guztiarekin eta denetik dago, baina horrek baino gehiago da hori egiten nahi dan bitarten galtzen nahi dan hori. Eta gaur egun ditugu, ez, haurtzarori gabeko aurrak eta nerabezarori gabeko nerabeak. Diela, esperientzia vitaloiek, frakasoak, erori, jeiki berriro, bizi, galtzen nahi dira. Eta esperientzia gabe, azkenean, nerabezaro batean edo haurtzaro batean esperientzia vitalak bizitzen ez bali maitugu errealitatean besteekin kontaktuan, gero ez dauzkagu errekurtsoak bizitzako gauzei erantzuteko. Osea, utxik dago gure garuna. Orduan beraiet daude utxik. Orduan nola erantzungo dute bizitzako erronka bat. Eridanetzak hori da gehien beldurtzen ditena nerabezaroan da. Gero karri dut lista handi bat, galdera hontan, baina eske da, claro, idealismoa, espektatibak egodia ikaragarri, maksimizazioa, dena da hiperperfekzionismo batean sartuta, hiperpositibismo batean, gorputza segabetasun ikaragarria, hortik harrapatzen dituzte pila bat, gainen formatuta. Etorren zaizkizu kontsultara esan ez, daukatela trauma 3, ez dakizerrekin duzu, zer da hori, karo, eske berei esan ez dauka fobia soziala, ez maitia, daukaguna da ikaragarrizko beldurra. Daukaguna ikaragarrizko sufrimendua. Guazen, sufrimenduari buruz hitz egitea, guazen, orduan, imaginatu, zenbat informazio daukaten hori gestiona ezina da. Osea, ez mediku batek papelak begiratu behar ditu, ez lantaldeari galdetu behar dio, eta beraiek hor pila bat gero, loa, eta nerabezaroa, benetan, guk hezkuntzan ematen dugu formazioa asko, eta joan naiz unibertsitatera, ez? Askotan DBH eta hola ikusten dugu, unibertsitatera juten zaten, ni astelen eta juten naizenean egiten diet, igandetako orduen konputoa ateratzea. Igandetako arresaka, bakizuen, gauza asko goten dira. Igandetako atetzutenen askok 12 ordukoa daukate. Orduan, 12 ordu balimazaude pantailen aurre, begiratzen gauza galtzen naizean. Ez, eta askotan da, nik zutinen resaka bat pasatzen zen duen zure lagunekin, nunbaiten, elkarrekin, nunbaiten etxean, elkartzen zinaten, gaur da, bakoitza bere gelan, bere mugikorren atzean Netflixeko bere kapitula ikusten. Hori da bakardadea eta isolatzea. Eta gero ez, harremanen gabezia, autoestimak, konparaketak, lista hain zabala da, benetan ez, nik esango nuken nun ez duen eragiten. Eta guk uste dugu doainik aizaizkigu ateratzen. Ez, norbaitek ordaintzen ditu, plataforma guzti hauek inorrek. Baina eski oso garesti ateratzen aizaizkigu. 13 urteko gazten artean ikusten egian gauzetako handeri minikaragarria egiten ditena, da stikerrak eta gifak. Ikaragarrizko sarraski egiten dute da argazki bat hartu, modifikatzen dute, eta horrekin WhatsAppeko taldeetan, norbaiten gorputz fisikoaren zati bat. Ni beti esaten dut, gif horrek 2 euro kostatuko balu, lehenengo gazteak ez luke bidaliko, eta gurasoak 60 euroko fakturaren ondoren hilabetean, ez genioke utziko gifak. Ez diguten prezioa jarri, ez geha konturatzen prezio altuko batean ordaintzen nahi gala. Zaige ordaintzen gure arretarekin, gure denborarekin eta gure osasun mental eta emozionalarekin. Orduan, konturatu bargea, askotan pantaila gazteak ez gazteak, baina da, gizarte bezala
hemendik jo nahi dugu, eskatu behar digu beste modu batera funtzionatzea, sare sozialak dira, pixka bat horre reflexio handi bat egin behar dugu, zegu baino, uste dugu, baino ondorio luzeagokan, ez? Igual momentuan ez dugu ikusten, ez bali bada zerbait konkretu ume batean, baino luzarora gu ikusten nahi gala gazte hauek, 21 urte daukaten generazio, 22, 23, oso normala izan dela mugikorra, 9-10 urtetik izatea, horri ikusten nahi gehan gauza batzuk, benetan beldurtu edo larritzen gaituela. Orduan, anitzak dira, ez? Anitzak dira. Nik hezkuntzatik gehituko nuke harin bakarrik zertzera bat dela berrikuntzaren ideia hezkuntzan sartu zaigula, iaia, berrikuntza eta ekintzailetza izan dira hezkuntza kolonizatu duten bitz, balioi buruz, demokraziari buruz, ikerketari buruz, baino gehiago horretaz hitz egiten dugu, eta berrikuntza hartu da berrikuntza sinonimotza digitalizazioa, ez? Eta orduan, sartu ziren akritikoki, nahiko liuratuta, eta aldi beste alde batetik gue bai, beldurrez, ez ote garen desfasatuak geratzen, ez? Pedagosauroak izango ote garen, eta orduan egon behar gara berrikuntza guztietarako prest. Eta orduan orain epe luzera, ez? Forgatu gabe sartu ziren, ea hobeagoak ziren, ea hezkuntza hobetzen zuten, eta gaur egun ja pasatu dira markada batzuk ikusten ari gara ez, eta ikasteko gaitasun oinarrizko batzuetan, aipatu da arreta, baina memoria, ulermena, frustrazioako tolerantzia, guztietan berakada egon dela, eta analogikoki testu bat irakurri, azpimarratu eta laburpena idatzi, ematen ditu askoz ere, ulermen eta memoria hobeagoak gauza bera pantailan ikustea baino. Orduan, aurrekoan Telmo Lazkanok aipatzen zuen, galdera agian ez da pantailak bai ala ez, baizik eta zergatik eta zertarako sartu diren pantailak eskoletan eta ze negozio dagoen horren atzean. Bai, guztiz hemen galduge asko, ez gaude gizarte batean teknika asko nahi ditugu barita magika gauzak aldatzen dituztenak, metodologietan galtzen gara, eta azten zaigu, benetan oinarrizkoa dien gauza horiek egitea, ez? Eta eske justo oinarrizko horietan da garrantzitsuena, ez? Hori egiten bali madegu, teknologia jartzen badegu ondoren, perfecto, hor dago efekto Mateo, deitzen zaiona, eta da, efekto Mateo da, gehien daukanari gehiago mango zaio, eta gutxiago daukanari gehiago kenduko zaio. Eta zer da, ez zer esan nahi, eta zenetzako hezkuntzarekin zerikusia dauka, eta da, zu kazetari izan behar bali mazea, ikasten aizea kazetaria izateko. Gaitasun batzuk dituzu ez, ikasten aizea, pentsamendu kritikoa, zure idazteko estilo propioa, eta jartzen dizute, teknologiariko berena, gaitasunak lortu ondoren, perfecto. Zorrek potentziatuko du ikaragarri zu iristen etzean leku hortara. Baina gaitasunak lortu aurretik, jartzen bali madugu teknologia hori, ia bat, ze pasatuko da, edozein testu idazteko, ia beharko dezu. Orduan hor generatzen da dependentzia ez teknologikoa, eta hori da guri egin digutena. Gaitasunak eman aurretik teknologia guztiak sartu, eta orduan egin barko gendukena da, gaitasunak eman, eta ondoren guazen sartzea teknologia guzti hauek, ez? Potentziatzeko, ez gaude teknologiaren aurka, ez? Hau bai da, ez da bakarrik esan duguna, noiz eta nola, eta netzako efekto Mateoak asko erakusten du orduan. Ze pasatzen da, orain bi egiteko mugikorratera barra daukagu, ez? Ze ez dakigu buruz guzti hori egiten orduan. Noiz jartzen ditugun oso garrantzitsua da. Eta horrek baditu, gero baditugun ondorio guzti horiek. Teknologia jainkotzen duen gizarte batean bizigea, solasaldi hau ere berriak antolatu du, eta interneteko tsunamia etorri zanen, eta sare sozialak esatezan inoiz baino hobeto komunikatuagoak eta informatuagoak egongo ginela, eta ikuste du realitatea gaur egun zezaila dan ondo informatuta egotea eta iturri egokiak eta jasotzea. Gazteen kasuan ere teknologia saldu izan dua elkarrekin harremanak izateko, askatasuneako tresna bat bezala, baina zuek bai aipatu ezue, inoiz baino konektatuago edo daude, inoiz baino zabalku iritsi daitezke leheno iristen etzian lekuetara, baino eraberen inoiz baino isolatuago daude, burbuila batein barruan sartuta daude, gelan eta bar. Zukortaz, inigo desente irakurri zu azken aldion. Aurrekoan, 18 eta 24 urte bitarteko gazteek bazten eren bat aitortzen zuten bakarri sentitzen direla, ez? Aukeratu gabeko bakarbade bat sentitzen dutela. Orduan, nahiko paradoxikoa da, ez? Alde batetik hiperkonektatuta gaude, eta badirudi orduan konpainian gaudela, eta hala ere, bakarbade sentimenduak gora egiten du. Orduan, hor uste dute interesantea dela bereiztea,
konexioa zer den eta harreman bat zer den, ez? Uste dut connecting people hori aipatzen zen garai batean, ez? Ba, uste dut konexioa direla harremantzeko oztopo. Eta orduan konexioa dira arinak, konexioa konpromesu gutxikoa dira, bide bakarrekoak dira, eta berriz harreman baterako behar da denbora, konexioetan ez da gorputza jarri behar, eta harreman baterako behar da denbora, behar da gorputza jarri, behar da bi norabidetara eraikitzen dira harremanak, eta espazio eta denbora presentzialtasuna behar dute, ez? Orduan, konexioen logika da, logika merkantilista, eta momentu batean egia da, ez? Bakardadea agertzen zaigunean, aukera bada, bakardade horren aurrean hori tapatzeko konektatzea. Baina kontrako efektua egiten du, ez? Uste dut isolatzen gaituela gehiago, eta beste zentzu batean sortzen dira komunitate digitalak, baina komunitate digital horiek dira oso oso homogeneoak, eta ez dute harremanen adistasunik, eta orduan ikusten da gaur egun bebai, ez, nolabait diskurtso batzuen, ez, burbuila digital horietan arrazakeriaren edo matxismoaren gorakada komunitate digital horietan, eta sakonean agian dago bakardadetik ies egiteko modu bat, baina konponbide txar bat. Uste dut bakardadea ez dela gauza patologiko bat, ikasten den kontu bat dela. Harremantzeko importantea dela bebai, ez? Norbere buruarekin denbora hartzea, garen enigma hori edo gure desirari buruz galdetzeko, dauzkagun harremanak subjektibatzeko, eta konexioen logika bestelakoa da, ez? Agian bakardadea eta isolamendua ere bereiztu aldugu, ez? Aipatu dute konexioak eta harremanak edo giza loturak, eta uste dut badagoela bakardade bat beharrezkoa, intimidadean denbora ematen gero hobeto harremantzeko, eta konexioa logika gehiago dela, edo isolamendua edo segregazioa, ez? Bi horiek. Bai, guztiz, nik uste nahastu degula hori, ez, dala konektatuta egon da binkulatuta egon, eta ez daukate zer ikusirik. Konexio izan daike binkulazioaren goiko kapa hori, baina ez dago sakontasuna, eta guri emozionalki asebeteta sentierazten gaituna da, ez, dauzkagunan harreman sakon horiek, ez asko, ez, ezin ditugu horrelako asko izan, baina bai batzuk horrelakoak. Gaur egon daitezke inguratuta pila bat jendez, baina harreman sakonik gabe. Zuegon zaitezke sartu eta PlayStationen jolasten 50 pertsonekin, baina itzate hitz egiten, ez, goiko kapan dauden gauza guztietaz, ez gaude hitz egiten niri ikutzen ditenaz, ez, orduan ez dago harreman sakona, orduan horrek bakarra de sensaziora eramaten gaitu. Orduan guk ikusi ditugu oso konektatuta, eta eritu zaigu orduan, ez, elkarrekin, ez, erlazioak egiten aizela. Eta ez, hor nahastu egin gara. Eta ze garrantzitsua da, nerabe batek eta haur batek behar duna da bere identitatea sortzeko espazioa, denbora eta gorputza. Eta internetek ez dio ematen hirutako ez da bat. Ez dio gorputza ematen, ez dio denbora, ilimitatua da, goizeko 6etan sartu gaitezke gaueko 9etan, eta ez dago espaziorik, ez dena dago irekia, eta ez dago estruktura bat. Hor, gazte bat ezin da ez galdu egiten gea hortan. Orduan, guk iruditu zaigu oso ez, elkarrekin zeudela eta ez bakarrik. Eta nera bezara beti izan da ez, kolektiboki gauzak egiteko indar hori eta bakartu inditugu. Orain daude, bakoitza bere superbibentzia propioan. Eta netzako hor dago zer ikusia sartu diguten mezu hiperpositibista horrekin, ez? Dala, zuk aldezu, zuk egin bardezu, zuk bizitzen zuatera bartzea aurrera, zuk gogorra izan bardezu. Eta hor sartu gea bakarra de sensazio hortan teknologiekin batera, eta horrek nera behi gaur egun mina handi egiten diez. Sare sozialak josita daude horrelako mezu, ez? Dena horrela da. Bai. Heldu idagokionez, ez dakagu jarrera kontraesankor bat mundu errealean egiten edo onartuko ez genituzken gauza batzuk mundu virtualean onartze ditugu. Aurreko batean, elkarrizketa batean, Telmo irakortzen nion, Telmo Lazkano irakortzen nion, guk adingabe batei ez genioke utziko apustu etxe edo apustuen leku batera sartzen, ez genioke utziko tabakoa erretzen, alkohola edaten,
eta aldiz ematen dio mobil bat edo sakelako telefono bat eta albidetzen diona, bere adinera egokituta ez dauden edukiak ikusteko eta sarbide izateko mundu errealean, mundu fisikoan ez duna. Orduan, hori izan da kontraesan bat edo... Bai, guzti. Nik uste dut oaindik guraso askok ez diala benetan kontziente ze gauza, ze edukitara sartzen dian, edo ze gauza konsumitzen dituzten. Oaindik horre lan handia dago, ez jakintasun hori zergatik den, informazio asko daurako, eta gaia, oain inoiz baino gehiago, gizartean dagoelako, baina nik adibidez pornografiari buruz hitz egiten dudanean, beti famili pilo bat ateatzen dira bildurtuta, eta nik izatet hortzen dago, oso erresa da, 2 klik egin da, aurkitu dezakete, eta edukiak hauek dira, eta orduan, izaten dut, ostras, oraindik lan handia daukagu egiteko, ez? Nik uste dut, dakit, badago horre nolabait ez dezula sinistu nahi, ez, beraiek horro sartuko dianik, edo bestaldea, neriak ez dute egingo, edo ez dakit oso ondo esplikatzen, baina bai dagola hori, eta gero, badaude gurasoak ere, inbar duguna da, ez jakitea behaiek nun sartzen dira maizik, eta ez dakigu ez da zer da hon, ez deu dimentsionatzen guk, ez dakigu nola kudeatu dezakegu, nola, kontrol erramentei buruz eta ere luze hitzein dezakegu, baina horiek existitzen diala, nola funtzionatzen duten, nola erabili, hainbat eta hainbat arrisku ekiditeko, baina, klaro, lehenengo, hori, arriskuen kontziente izan behar geha, eta gero, erabaki, arrisku horien aurrian jarriko ditugu, edo ez da jarri behar baldin baditugu, kontrol bat eraman beharko deu, bereien gana ez iristeko. Kuriosoa, hori ez, ematen du... esplikatu nahi zen, pixkateleatu nahi zen. Ez, diotortik helduta, ez, ematen du badagoela hiperbabes bat mundu realean, ez dakit bereizketa hogin alden. Eta berriz mugari gabeko askatasuna mundu virtualean, ez? Orduan kontraesan hori hor dago, eta pornografiaren aipatu duzula bai aurrekoan irakurri nuen, ez dakit gazten artean harreman sexualen murrizketa egon dela, eta pornografia onlineen konsumoa gora egin duela, konexioak eta harremanen arteko bereizketa horri helduz, ez? Adizketasunaren gaiari helduko bagenio bai, ez dakit agian inozokeria da, baina 2009an atera zen hamburguesa bat oparitzen zutela, Whopper hamburguesa bat, sare sozialetatik 10 lagun kentzen bazen dituen, ez? Ordu batean, eta sakrifikatu ziren lagun une batetik bestera. Horiek ez dira harremanak, horiek dira konexioak, eta beste logikarri erantzuten dio. Bai, eta nik uste heldu bezala askotan ez gela konturatzen, ze bakarrik igual konturatzen ga pornografia, generazion klik, nik uste jende askori klik egin ziola. Nik uste ez dakitu baina arte pitzatzen gendun gure gazteak kanikatan jolasten zutela, edo zertan zebiltzala, ez? Ez dugu ikusi nahi. Eta hau da pixka daukazer ikusia guk deitzen dugu burbuja emozionala. Ez? Gaur egungo gizartean nahi gure txikiak oso espezialak diela iruditzen zaizkigu, burbuja batean sartzen ditugu, eta gero uzten diegu, ez? Itxaso zabal horretan, ez? Edo zein kontenitu daukatela, orduan, bi faktore elkartzen zaizkigu. Sartzen ditugu, ez, arrainontzi batean, dena goxo-goxo, dena, ez, hiperprotekzio hortan, eta gero bapatean, arrai horrei ez diogu igeriketarako landu, eta gero bapatean, itxaso zabalera, orduan dauzkagu, arrai igerilari okerragoak, itxaso zabala handiago batean. Orduan edo bitako bat. Edo arraia gehiago entrenatzen dugu, ez, edo bestean mugatzen hasten geha, eta ez da, bakarrik horrelako ondoriak eske, nik askotan helduk ustet ez gehala konturatzen zenbatera nio da, baino gu ohitzen badiegu. Denbora guztian, eske mundu online eta offline antzekoa diela, nik bai, baina matizazio hundiekin. Ze gu hitzen nahi dena ja. Ez? Eta da, zerbait eskatu nahi ditu, kantzontzi batzuk eskatu nahi ditu, eta etxe iristen daizkit urrengo egunean. Ja, baina eske bizitzako gauzak kostatzen dute 1000.
denbora, prozesu, galera. Orduan, aigia denbora guztin, beraiei mezu batzuk ematen, irabazi, ez da ezer galtzen, eta da, lehenengo gauza bizitzan dena duka prezio bat, eta beti galduko dezu zerbait. Horrelako mezuak ez da konturatzen, baina sare sozialen atzean hori dago. Orduan, nik uste hor dala jumarra daukagula heldua konturatzen, ez dela bakarri zer ikusten nahi dan ordua, bai, hori larria da, eske horren atzean, nola egituratzen nahi dan, bere bizitzarekiko kontzeptua, da erabat gero elkartuko denaren kontrakoa. Orduan, eramaten dute golpe bat gaur egun, nerabezaroan, ikaragarria handia. Lehen nerabezaroa izaten zen, barrutik kanpora puskatzen zen zerbait, ez? Errevoluzioa dago gure barruan, dago nahi dugu sistemarekin puskatu, eta gaina hori ona da, ez? Sistema hobetzeko puskatu egin bar dugu barrutik. Baina, eskain ikusten dugu gure hiperprotezio horrekin, ez dugu nahi puskatzea hori ez dakize, eta baina izazkigu puskatzen kanpotik barrura. Eta horrek efektua okerragoa du, ez? Hau arrautza bat bezala da. Arrautza barrutik kanpora puskatzen denean, ez? Bizitza da, eta kanpotik barrura eriotza da, arrautzarentzat. Orduan, kontuz zegero ikusten duten gauza guztiekin eta bereien esperientziekin puskatzen nahi baina eske puskatzen nahi kuadriak, guk ikusten dugu formazioetan eta kontsultan pila bat. Normalizatzen nahi gauza asko. Eta da, kaptura pantaiak egiten dituzte, taldeko batekin, ni zurekin hitz egiten nago eta zuretaz hitz egin dugu orduan gero bidaltzen diogu argazki bat, orduan kuadriati botatzen diogu berari. Osea, lehen berez nerabezaro bat zaila balimazan, ez? Beti dauka bere konplexutasuna, orain imaginatu guzti horrekin. Askoz ere zailago bihurtzen da, oso zaila izaten da kudeatzeko. Orduan kuadriak laguna egiteko, harremantzeko gaur egun bikote bat uztea sare sozialetatik oso horreixa da, aurrez aurre, norbaitei uztea askoz ere gehiago kostatzen da, orduan, kontuz, zehoitzen nahi guzti hori, ez? Pantaila baten atzean egiten, eta gero bizitza realean arazoak dituztenean, ez dakiten nola jokatu, orduan, nik uste helduei falta zaigula kostientzia hartzak, kostientzia sozial bat, eta pixka filosofikoa bizitzarako ere, ze puntutaraino ukiko duen, ez, honek, ondorioak guk uste dituguna, baino zabalagoak, ez dela bakarri momentuan. Bezik eta ondorioiek, eta niri gehien bat ikusten dugunaren abera, hoieti ematen dizkiguten, beldurra ematen dizkiguten ondorioak, kontrola bereien artean, ubikazioa bidaltzen dira. Baina zergatikan, nik hau beti jartzen heldua ez, guk zer eskatzen digu gure txikie gaur egun. Ubikazioak. Guk ematen digu smartwatcha dela mugikorraren aurrekaria, ez? Gaur egun hemen Euskal Herrian, herri txiki hauetan, ez teko smartphone asko behar. Baina, helduaren lasaitasunerako ubikazioa. Gero beraiek, bere kuadriatan daukate kuadrieko guztien ubikazioa. Eta bietako batek esan balimadu etxean gelditzen dela, baina beste batekin ateratzen balimada, ubikazioa ikusi dute eta kuadriati botatzen dute. Zek ezurra esan digu. Guk hau ikusten dugu pila bat. Eta ez da hori bakarri, baina gero bikote bat daukatenean, bietako bat juergan ateratzen danean, bat etxean gelditzen danean, besteak eskatzen dio besteari ubikazioa bidaltzea. Hori gure garaian zan, gorria esateko ez enroiatu zuberekin gehiago, ez zure inguruan dagoen beste inor. Orain bereien artean normala da, zen nera matxotan nera itatxo, diela gehien maite diaten pertsonak. Nire ubikazioa eskatu diete txikitatikan, zergatik nire bikoteki da nire kuadriakoa dela gehien maite idenak ez dit eskatuko. Gu ez konturatzen heldu bezala, gure beldurretikan ze sortzen nahi gure txikiengan, eta horrek zonduria dauka gero beraien artean, ez? Uste dituguna baino zabalagoak dira, da nik uste hor jarri behar dugula fokoa asko ulertzeko gaur egungo gazteria zergatik pasatzen zaiona, eta nondik jun gaitezke horrei ez, beste bueltatxo bat emateko. Oain, nahi, pixkate horren inguru bueltaka nabilen beste gai bat da, adimen artifizialeko lagunei, ez, lagun berri hauek, ez, ez dakit hemen nik orainik hau kontsultan gutxi jorratu dut, baina geroz eta gehiago galdetuko dut ere bai, badatorrelako, hori, adimen artifizialeko chatbot hauek, konsejo psikologikoa edo arazo pertsonara konpontzeko leku bezala, ez dakitzu nola ikusten naizean edo pixka galdetu nahi nion aprobetxatzen. Gaur egun ateratzen dira, ez, imaginatu, zu ateratzen zinen, larun batean zerbait pasatzen zitzaizun, eta gelitzen zinen beste lagun batekin hitz egiten gertatzen zitzaizunaz, edo urrengo egunean deitzen zen nion norbait, edo etxekoate, behek etxera doaz, eta niri kontsultan pila batek, esaten dizute, 3 ordu dara matzatela ChatGPTarekin hitz egiten lasailo hartu dezaketen arte.
Ordu nahi dia, gure arteko erlazioak ordezkatzen, ChatGPT, gaina ChatGPT daukan gauzetako bat da, sesgo konfirmatorio bat dauka, ez? Orduan, esango dizu nahi dezuna, eta psikologoak igual esango dizuna da, barkatu baino, ez? Ba, justo entzun nahi ez dezun hori esango dizu, eta ez daude presortarako, orduan, ez da berdina lagun batekin eseri, negar berekin egin, biok horrela, ez? Elkarrekin dolua pasatu, edo makina batekin hitz egiten. Hau oso ohikoa, baina hau ez da bakarrik kontsultan gazteetan ikusten dugun gauza bat, Bai. Heldu asko horrela Gauza da, hori eraikitzen ari diren hauek guztiak, ez? Bere gailuarekin eta isolamendu horretatik, ez? Harremanak eraikitzeko ze zailtasun izaten ari dian, eta bueno, bizitzan sortuko zaizkien hainbat eta hainbat egoerei aurre egiteko, hori, estrategia eskaxak izango dituzten azkenean eta bueno, eta atzetik datozenak berdin edo okerrago espaldin badugu espalditugu neurriak hartzen. Antza galdetzen zaio astean milioi bat pertsona galdetzen diote ChatGPT-ari suizidioari buruz. Bai. Orduan solaski digital batekin ari gara, Bai. eta ze punturaino elkarrizketa presentziala antidotoa izan daiteken. Baita hor gaina argita garbi dakigu, terapeutikoa dana binkuloa dela. Osea, terapia bat egitera goazenean edo zerbait behar dugunean, teknika ez da sendatzen duna. Sendatzen du bi pertsona horren artean ematen ari den harreman horrek ez egiten du gure buruarekin, gure gorputzarekin beste modu batera harremantzea. Eta hori baino inoiz ezingo du gailu batek egin. Egingo du akonpainatu beste gauza batzutan, baino binkuloan ezingo du. Ez daukalako gorputzik, ez du, ez? Orduan hori ezin da eman, eta hor badaukagu, oraino hor daukagu beste meloi. Beste meloi bat. Bai, berez etikoki gare momentu interesgarri batean, ze izan daiteke gauza oso interesgarri bat, oso bizitza mekanikoan bizigia eta mekanikoa dan hori berari ematen baldin badiogu interesgarria izan daiteke, baina gizakiak bete egiten dugu alderantziz. Eman diogu gure pentsatzeko eta gure kreatibitatea eta gure bizitza ChatGPT-ari eta automatikoan jarritzen dugu denok egunerokoan atopez, justu alderantziz egin barko genduna. Orduan, hor gare momentu, eta beraia ikusi dute, zein dan tendentzia, negozioan undagon, argi eta garbi ikusi da. Osea, Horrekin lotuta aurreko baten komunikabideetan aterazan bineta bat eta ateratzen irudi bat pertsona bat ChatGPT-ren edo horrelako chatbot baten aurrean da esate zion. Esaiazu zerbait zuri galdetzeko. Alegia, ja, iristezan. Ja, etzan beha gai ez da galdera ere pentsatzeko, ez? Esaiazu ja galdera ere bai. Beste bat oso ona dago, ateratzen dena esaten emakume bat esaten dio, ez? Nei egiazu egia bat, etxeko gauza guztiak entzen dizkitena, ez? Dautziazu nahi denbora pentsatzeko eta sortzeko talderantziz egiten dugu, ez? Galduta burokrazia, mekanismo guzti horiekin eta gero pentsatzeko eta egoteko ez izateko tarterik gabe gaude. Marina Garcés filosofa gaipatzen du, pentsalaria dio, adimen artifiziala, adimen delegatua, ez? Nolabait gure bizitzaren gida algoritmikoa, esaten diguna, zer den egokiena, une bakoitzen, eta, bueno, zer den erabakiak hartzea beste kontua da, ez? Guk ez hartzeagatik kapazakea gaur egun edo zeinen esku jartzeko erabaki horiek. Solasaldia gure aldetik bukatzeko, galdera potoloa ingo izuet. Bueno, eta honen guztiaren aurrean, estrategia aipatu duzue, zer demontre egin dezakegu, eta hor igual plano ezberdina bereiztu behar dira, ez? Alde batetik, etxeko planoa edo ez, pentsatzen dut guraso, aiton amon askok, ez? Behien seme-alabak ilobak eta barrik uste dituzte telefonaren gehiagizko erabilerakin, orduan ez dakit hor zein daiteken, badakite askotan aipatu dezuela muga hitza, ez? Muga jarri berdia, eta zerreak eta eztabaidak eta liskarrak sortu behar ere erabili behar da, eta gero ja dago, gizarte bezala, ez dakit administrazio bezala edo, ze neurri hartu berko lirateken hau guztia mugatzeko. Apunte bat. Bueno, zu esatezun bezala ez, bakoitzak badakagu gure esparrua, familiak badaukate lana, eta nik osasun arlotik esango nuke gizartearen kontzientziazioan lana egin behar deula, profesionalen kontzientziazioan ere bai, gai honen inguruan, askotan kontsultatik badaukagulako leku privilegiatu bat familiekin egoteko, oso txikiak direnetik, jaiotzen direnetik, lehen arretan behintzat, eta bueno, bertan gure gomendioen artean honen inguruan
hitz egitea oso garrantzitsua da, egiten dugu, baina gehiago, zen arriskuak eta egoerak etengabe aldatzen dira, eta guk ere gure mezua aldatu beharko dugu. Baina, nik uste dut hori, kontzientzia lana handia daukagula oraindik, eta osasun arlotik ere, familien gana mezu argi hauek bidali eta iristea ziurtatu behar dugula, nolabait. Eta gero beste meloiak jarraitu zuen zute. Ez dakit, mugak eta aipatzen dira askotan modu pejoratiboan, baina beste alde batetik pentsatu aldugu muga direla bizitzaren aldeko mugak, nahi dute txokolatea guztoko daude eta martableta jaten baitu lur jota maituko dut. Muga bizigarria bilatu behar dira, ez dakit hori esparru ezberdinetan. Lehen estimulak eta desirak beriztu ditut, eta agian bebai norberak bere desiraren iparra topatzeko bide bat, eta beste alde batetik, uste dute arreta, aipatu diren kontu batzuk, arreta, presentzia eta gorputza korapilatzea, horiek, eta elkarrizketa presentziala jarraitzen duela izaten bide egoki bat eta espazio horiek berreskuratzea. Gaur ere hau presentzialki egin dugu, esan dute beste alde batetik, azken kontu bat bururatzen zitzaidan ere, askotan ez garela konstiente, benetan gu pantailari begira gaudela uste dugu, baina pantaila guri begira dago, hemen dago datuen estraktibismoa, hor dago negozio itzela, gu aizialdiaren proletarioa garela esaten dute, hor ematen dizkiogu datuak, intimidadearen galera handi badago, gazteek ere badaukate gero egindako gauza batzuk hasteko eskubidea, eta ematen du memoria digitala gelditzen dela hor betirako, eta, kontuiek aldarrikatu beharko genituzke, eta, datuen estraktibismoen negozio horretan, mundu analogikoan idatziko nizu eskutitz bat, eta postariak esango balu behitu ados, baina zabaldu aldut, irakurri, eta gero besteekin partekatu nahi baldin. Hori delitua dela esango genuke, justo kukiekin eta hori da egiten den negozioa, eta horrela funtzionatzen du mundu digitalak ez. Orduan, horretaz pixkatu hartzea bai. Bai, pixkat hortik hartuta nire reflexioare garrantzitsua da horrez, gu daukagu eskubide bat dela derecho al olvido. Eta gaur egun ez dago eskubide hori, eta oso urratu daukagu. Eta gu daukago eskubide 14 urterekin zerbait egiteko, 18 beste zerbait, eta 30 eta gure bizitza berrera ikitzeko. Hori ikaragarrizko zailtasuna daukate gaur egungo gazteek. Ze informazio guztia bertan gelditzen da. Guk imaginatzen ez gean puntura arte, beraien datu emozional guztiak dituzte jasota, 195% prezisioak. Osea, ez da psikologo batek ezin du perfil psikologiko hobeago bat atera, TikTokek edo Instagram daukana baino. Ze imaginatu ordu guztietan zenbat informazio atera dezakegun. Ikaragarria da orduan hor, nik usteat gehiegi eskatzen nahi gala gaztei, askotan familie eta beste eremu batzuetara, eta benetan eskatu bertzaienei ez gaude eskatzen. Inorrez dago begiratzen enpresa hauei, eskatu bertzaile beraiei, zestela gazteari eskatzen nahi ezin du nori egin, osea, gazteak geizki erabiliko du, osea, ez da, de por base. Baina gaina geizki erabili barra dauka esperientziak sortzeko orduan. Gaiu horiek egiten dituztenei eskatu behar digu mesedez, eta hemen bai helduak izan bargala kostiente egon ora begiratu behar den. Gazteak kriminalizatu ditugu, min itzela egin diegu, arrakala da generazionala hunditu dugu gaina, eta orain, daukaguna orduan kontrakoa, begira da jumar du atzera eta enpresa hauek begiratu eta kontu ze sartu digute beraiek eta beraien gauza bada enpresa guzti hauek eta dala sensazio bat indefentsio ikasia. Eta da, totalez, zertarako haintzaia da, mosturra handia da, ez, totalez, pentsamendu bakoitzak eraik egiten du, emozio bakoitzak eraik egiten du, ekintza bakoitzak eraikitzen du, naiz eta izan oso txikia, hoiek justo dia handienak, orduan, benetan dago generazio oso bat itzali dutena alde hortatikan, eta hori piztu behar dugu, eta gu helduok ere, edozen gauza txiki aldatuta gure strukturan, arkitektura sozialaren itzaiten egon gala, beraiengan aldatuko da. Ez dugu itxoin berralderantziz izatea. Osea, kontekstuan aldatu barritugu gauza asko gaur egungo gaztea aldatzeko. Eta neatzako gero itxaropena, osea, badakit egiten dugun guzti honen ondoren dago moai, ama, jente asko bateatzen da geizki, ez, gaude orain dela 10 urte baino asko zobetogo. Zelen hauetzan hitz egiten.
Ez? Eta ginen lau, honei buruz hitz egiten genduna, eta gaina, ez, gaizki ikusia edo, eta orain ikusi dugu, orduan hemendikan urte batzutara oso harrara izango da, 12 urteko, 13 urteko gazte bat mugikor batekin sarbide guztiak izateko. Eukiko ditugu beste erronka batzuk, baina hori izango da, eta hori izango da egiten nahian guztia egitagateko. Orduan, benetan itxaropena, eta itxaropena da itxaroten dakiena. Egin behar ditugu ekintzak eta itxaroten, ez jakin pixka bat. Eta benetan jakintza binkularra gehiago, ignorante binkularra gea. Ez dakigu harremantzen behitu nola dagoen gizartea, eta pantaila jarri ditugu hortarako eta gukertu egin du dena, eta behar duguna da jakintza hartu, ze gure artean erlazionatzen magea, nire burua hobeto ulertuko eta mundua ere hobeto ulertuko dut, eta hor jarri behar ditugu baliabide guztiak eta ez pantaila gehiago erosten. Solasaldi mamitsua, gai asko jorratu dira, nik uste oso ondo, guain zuen aukera dakazue eztabaida hau edo solasaldi hau aberasteko. Orduan galderaren bat, gogoetaren bat edo baldin baduzue, mikrofonoa eskura dago. Galderaik edo ez baldin badago, nik jarraitukoet. Hitz egiten egia, eta lehen honek aipatu dut, helduok nola ikusten ditugun gazteak, zuek harremana dezue gazteekin, konsultan, ikasgelan, eta haiek nola ikusten dute guk haiei gailuen erabilera nola kudeatzen deun, edo kargu hartzen diegun, edo ez, behik nola jasotzen dute helduon jarrera hori gailuen erabileraren aurrean. Nire esperientzitik kontraesan ikaragarriarekin, eta asarre, eta niri ez ditarritzen. Zeguk esaten diogu mugikorrez erabili, eta ninago gaueko 12 bere aurrean, sofa ondoan, e-mailak erantzuten. Osa, gure TikTok beste bada. Berai harrapatu dituzte modu batea, eta guri beste batera. Gu pantaiez josita gaude, gure lanaldiak. Ez? Esaten dugunean harremantzeko arazoa daukagula, ez dakit norbaitek erreflexionatu duen hainbeste pantaiak, ez? Leku bateagoaz bakoitza bere burua, bere lana begiratzen, bere gauzak oporretako eguna hartzen, hor gaude, hori ikusten nahi die denbora guztian. Askotan guri pasatzen zaigu formazio bat ematea jun, guk ematitugu formazioak LH Laubetikan unibertsitatetara, eta LH Laubek ume batzu izuaz hitz egitea zeguk erakusten digu nola funtzionatzen duten enpresa hauek, beraiek jakiteko, ez? Eta kanpoan autobus paradan, 40 urtetik gorako gazte asko, nola gaude denok, goizeko 8etan autobusari itxoiten, bai, igual TikToken ez, eguraldiari begira, hori gure TikTok da, kontrol sensazio ikaragarria handia ematen digulako. Orduan, zer gertatzen aurrekin, ez gaudela beraien erreferenteak izaten alde hortatik, gu gea erreflexio benatu behar duguna noraino sartu ditugun, ez, gaiu guzti hauek, orduan beraiek da, ezin du hain arriskutsua izan, ez? Nire gurasoak edo hemen balimada biltza eta gauza guzti hauek egiten nahi balimadia. Orduan, hor bai behar dutela pixkat beste adibide batzuk, eta ez esan zurik kendu mugikorra, eta ni gero 5 minututara mugikorra ateratzen dut, ez? Hor, behaiek asarratu egiten dira, eta netzako normala da, ze gu ez gea kostiente noraino daukagun guk. Guk egiten dugu astebete mugikorra kentzea, proiektu bada, eta astebete ez mugikorra kendu, gazteak eta helduak, eta sartzen da, kutsatxo batean, giltzapetuta. Gehienak erreflexio bat egiten dute idazten beraien emozioak eta ze gertatu dan, eta gehienak konturatzen dira bere gurasoek dagoatela uste zuten, baino engantxe asko zere gehiago. Zeberei atentzio eskatzen denean, zebereiek ez daude pantailan aurren, badaude edo telebistari, edo Netflixeri, edo ordenagailuari, edo mugikorrari begira. Gure artean, espazio berean lan egiten dugu helduok, sarritan, eta zenbat mezu digital bialtzen diogun elkarri, ez? Hori ere deigarria da. Eta zentzu horretan entzuten nuen gero eta komunikazio gehiago dagoela eta komunitate gutxiago. Batzutan geldiune bati eusteko, zenbat mezu iaia bialkatzen da, ezinezkoa 200 mezu jaso ondoren, ez? Horrekin ere, pentsa beharko genuke. Egia da, hala ere, agian ez, pantaila bai ala ez planteatu beharrean, zelan konexio horiek harreman bihurtzeko, hau da, bitarteko gisa harremanetarako izatea eta ez helburu bere baitan, ez? Baizik eta, ze punturaino presentzialtasun baten ikusmugan jartzen ditugun.
Bai, hor dago indarkeri digital bat konturatu ezkeana. Eta da, ez, WhatsApp talde batean 50 mezu dauzkezu, e-mailean beste 50, beste, eta nola gelditzen gan guzti hori erantzun degunerako, ez? Hori beraiek ikusten dute ere, gu hor gaudela sartuta, ez? Orduan, nola ez dira beraiek sartuko gero, beraien, zuek pentsatu guk mundua ikusten dugun bezala, beraiek ikusten dute gero beraien errealitatera jeisten dute, ez? Ez dute ulertzen guk ulertzen dugun bezala, orduan, erabiltzen dute, gu erabiltzen nahi modu hortara uste duguna dela, ez? Zerbait produktiboa egiteko, baina beraienean ere, behaik ere produktibo bezala ikusten dute, orduan guk horre reflexio bat, noraino indarkeria digitala normalizatu dugun. Osea, guk ez daukagu WhatsApp bat erantzun beharrik. Eta hori gaur egungo gazte batentzako da, esango genduken norbaitek falta handi bat egiten nahi dela edo laguntasun bagaltzea. Tezkea konturatzen ez dagoela hori egin beharrik. Orduan hor, helduok ere badaukagu erreflexio txiki bat egiteko. Bai, batzutan konsultan gertatzen zait, umea familian egon eta behiratzen eta gurasoa eserita telefonoa ibei da. Orduan, 10 minutu egon behar dira hemen, umeak esploratzen ari naiz, momentu batzutan bildurra daukate, edo, bueno, eta gurasoak ze garrantzi ematen dion momentu horri ez, bera dago hor, bueno, denetarik ikusi dut Amazonen erosten, darta baten ez dakizer, eta, bueno, askotan, behin junintzan arduradunan gana esan nion, behar dut kartel bat, atian jartzeko, mugikorrarik ez, kasatik badakazu jarrita, tan imposible. Bi kartel nezkan, eta batzan hoi, eta nik ez dut ikusi, sartzen dian guztik uste dut ere ez dutela, bueno, guztik asko edo ez dute ikusten, ez? Eta hori, bai, nik uste guk gure buruari begiratu behar diogula zentzu hortan, ez dakigula guk ere gure buruarekin egoten, eta guk ere gure burua anestesiatu behar horretan gaudela. Baina, bueno, baita ere, helduakaren horretan ere, erabilerak ez dira berdinak eta mugak ez dira guztiontzat berdinak. Eredu izatea oso garrantzitsua da, eta nik uste dut hori, marragorri batzuk badaudela, denok respetatu beharko genituzkenak gure eta bere onuragatik, baina gero baita ere, logikoki, gu helduak gara eta beste erabila bat egingo dugu, eta hori ere bai, umeak ere ikasi dezakete eta ikasi behar dute, esan nahi dut neurri baten barrune, baina... Bai, hor falta zego igual begirada kolektibo bat gai honetan. Eta da askotan gu petxetzen dugu gure txikiarekiko bakarrik. Zurtetan emango dioten, 16 urte ez, baina ez ga konturatzen nik nereari ematen baldin badiote baita ze eragina dauka beste guztiengan. Nik uste hor falta zaigula baita konturatzea ez dela bakarri nere txikiarekiko hartzen nahi naizen erabakiak, baizik eta guztiontzako hartzen ditugun erabakiak. Eta hor, oraindik falta zaigu pixka bat kontzientzia hori hartzea ez, konturatzea ze eragina daukan, guk hartzen ditugun erabaki digital guzti horietan. Eta gure denboraren bizipen agian da urgentzia urduri baten denbora, itxaroten jakitea bai ematen du dela gero eta saiagoa. Gogoratzen nuen San Fermin ikastolako erizaina kontatzen zuela, 5 urteko ume batek esaten ziola, ezin zela joan komunera txiz egitera mugikorra eraman gabe aspertzen zelako. Eta orduan, ezin zuen itxaron arte horretan. Bai, guk orain adibide honekin ulertzeko gu egun garain eskola batzuetan eta junberra izan dugu 0-3 urte bitartean jateko garaian jangelatan arazoak zituztelako jateko. Eta egurrezko pieza hauek hartzen dituguna konstrukziorako jarri beharra zizkieten paretaren kontra mugikor bat edo tablet bat simulatu simbologismo horretan. Eta bestela ez zuten jaten, eta orduan hor formazioa umeari eman behar diogu heldua konturatu behar du, baina hor imaginatu ja, bere imaginarioan, nola sartu dan ja objektu hori horrela jartzen dula. Puntu hortan gaude orduan, helduaren kontzientzia garrantzitsua da, baina nik ere ulertzen dut ez dela erresa, gaur egungo bizitza ez, dan bezala, goazen bezala, eta hor pixka bat hor konturatu behar dugu, gero horrek 18 urterekin nun uste dez utziko ditula frustrazio guztiak, ez? Mugikorrean, ez da egongo beste agente bat. Bai. Bueno, hau da, batatzera kezka bat adierazteko, galde egiteko, zer egin leiken horren aurrian ze.
eskola barrun, edukiak, irakasleak edukiak ematen dizkietenean pantaila handian jartze dituzte edukiak, apunteak, eta gero beraiek dazkate, bakoitzak ordenagailu badaka, eta hor dauzkare bai, ez? Eta ariketak hor jartzen zaizkio, eta hor idaztea badakate, baina batzuk kuadernoan ere idazten dute, ez? Baina kontua da horretaz gain, etxera aiatzean, ikasteko eta ariketak etxeako lanak eta pantailak erabiltzen dituztela, baina erabili behar dituztelako. Adibidez, nire alabak erabat debekatuta daka, mugikorra. 12 urte dauzka, 13 beteko ditu irailean, eta erabat debekatuta dauzka. Niri ezin ditartu, baimen askatu behar dit erabiltzeko. Esan diot, debekatuta dakazu, baimen askatu behar dezu. Oso mugatuta daka, baina claro, nik bestea zindet kontrolatu, orduan digitalizazio bortitza sartu da eskoletan, ni oso kezkatuta nago, eske ez dakit galdera ez dakit galderarik da, horren aurrean ze esaten dezuten, edo ez dakit. Metu hor, osasunari begiratzen balima diogu, baremoak dia, 0-6 urte bitartean, 0 pantaila. 30 minutu, balima da, zerbait kalitatezkoa. 6tik 12ra ordu bete gehienez. Eta 12tik gora, eta gu hor barruan gaude, 2 ordu. Osasunetik begiratuta. Eta hori, ez kontutan izan da, aisialdiko denbora. Bai dena, pantailak orokorrean da. Eta eskola denbora. Esan nahi dut guztira. Orokorrean da. Orduan, ez da betetzen. Aizialdian da, zero. Bere lagunen batek, erakusten badio, hori ere bai. Baina nire bezala, eskolak agintzen duena, hori ikaragarri pasatzen dela. Eskola barruan hezkuntzan digitalizazio bortitza dago. Eta horren aurrean zer egin, herrialde batzutan, bide hori, digitalizazioaren bide hori, desegiten ari dira. Eta hori, nik hori hemen nahiko duke. Barkatuko jazu, nungoa zea. Nik uste mugikorraren meloiak ekarri du beste bat. Eta ez esan nahi dut mugikorraren auzia ikusi dugunean, konturatu genean logika algoritmiko guztia nola funtzionatzen duen, etorri da beste reflexio bat. Eta da beste pantaila guztiak. Ordura arte ez, egin ez dugun reflexioa. Orduan orain hor gaude. Hor gaude. Orduan hezkuntzaletikan ere ez, konturatzen esan dugun frenesi horretan oso garrantzitsua dela noiz, nola eta zertarako ez. Orduan orain hor dator ibilbide berri bat, esango genuke. Eskola barruan dauden bitartean, eske nire irakaslea naiz. Eta, klaro, zuk ezin dezu kontrolatu berai ikusten nahi diena. Baina hor praktiketan baten badago, bera esertzen den tokitikan ikustea badaka. Eta, bai, agian apunteak dauzkate eta ariketa daukate, baina agian futbola ikusten nahi dira, edo txorrada bat ikusten nahi dira. Baina normala da, ze berari hori tokatzen zaio egitea. Claro, bai. Nera berari hori tokatzen zaio egitea. Amara urtekin zindu dute, esan nahi dut, ez da ikasteko inondik inora ez da beharrezkoa pantaila enbeste erabiltzea. Eta zuek esan dezutena, aurrena ikasi behar dute, komentario de texto, guk egiten genuen komentario de texto hori, eta ariketa absurdoak iruditzen zitzaizkigun batzutan, ez? Testua irakurri, ideia nagusia atera, gero laburpentsoa, eta gero komentario de texto apunteekin lotuta, ez? Hori egiten, eta hori nola ikasiko dute, hori egiten, ariketa hori ez pasaie jartzen. Eta, eske, dana pantaien bitartez da. Zuk irakasle baldin bazea, eta gainera ikusiko dezu eta jakingo dezu ez, digitalizazioa gertatu dela oso azkar,
eta gainera oso modu heterogeneoan ikastetxe bakoitzak badaukala modu bat eta denbora batzuk eta ikasturte batzuk, gailu batzuk oso desberdintasuna handiak daudela eta claro, familiak hasiera batean smartphoneekin igual preokupatuta zeuden edo gehiago eta gero etorri da Maiten esan bezala, eskolatik gailuak lehenago iristen dialako etxeko smartphonea baino, ez? Eta horrek suposatzen ditun arazoak horren kudeaketan, etxean eta eskolan bertan. Orduan, horren inguruan badago familiak muitzen aidia eta gauzatxoak iten aidia altxaburutikan, hemeni altxaburu. Lehen azpintzaik esatea, baina Mirene Beriain altxaburua mugimenduko kidea ere bada. Orduan horretik galdetu izut, nungoa zeinan, hor badagolako lanketa bat eta nolabait proposamen bat, familiek ikastetxeari planteatzeko pixka bat egin duten digitalizazio horren inguruan hausnartu eta agian aldaketak egiten hasteko, ez? Orduan, gero nahi badezu gehiago hitzein dezakegu, baina hor bazaude eta Gipuzkoarra asko jakingo duzu. Hezkuntzan dauden ikerketetan hori epe labur batean erabilita lagundu aldu ikasketarako, pantaila hori baldin partekatua baita lagundu aldu, gehiago norbera bere pantaila baldin badauka baino, azken ikerketetan hori aipatzen da, research txostenan horrelakoak agertzen dira, altzaburuak ateratako ikerketa luzean, eta orduan hor ere aipatzen nik uste gero eta pentsamendu kritiko gehiago sartu dela eskoletan honen arira, ikusi beharko dugu ze ibilbide egiten duen. Egia erkidego batzuetan debekatuta dagoela eskoletan pantailen erabilera aurre hezkuntzan, gure erkidegoan ez da, eta ez da Nafarroan ere ez da halakorik gertatu, baina ari dira gauza batzuk arautzen, eta egia da kompetentzia digitalaren mamu hori hor dagoela, eta horren kritika ere bada, kompetentzia digitala askotan nahaztu dugula gailuak erabiltzearekin, gailu digitalak erabiltzearekin, eta kompetentzia digitala izan aldela irakurtza interneten historiari buruzko liburu bat, edo filme bat ikustea sare sozialen jatorriaren inguruan, edo dena dela, kritikoki ere hurbiltzea, marko soziopolitiko, ekonomiko batetik pantailen eta digitalizazioaren mundura. Bai, hor da, mailak behar ditu lauanka, ez? Bat da, norbanakoa, gu erabiltzaile bezala, bigarrena familia esango genduken, gero dago instituzioak, eta enpresak. Eta nik uste hori behar degula pixka bat erabaki koherenteak hartzeko, bestela gaztei esten degunean, hori da ulertzen ez dutena. Ni mugikorra ez, baina orain hau bai, baina hemen bate bai nire ikastetxean bai, zurean ez, eta ez guazenen denak bat estruktura ez da ematen. Orduan nik uste behar dutela estruktura jakiteko nola egin erabilera bat, ez? Hori ematen ez diogun bitarten ibiliko ga pixka bat, ez? Bueltaka baino erreflexioa handia da, kritikotasuna handi bat dago gaur egun, dago jende asko erreflexionatzen ari dela, ikastetxe asko ari dia beraien kurrikulum propioak begiratzen, ikusten bakarrik, karo, lana handia da, ze, sartu da barru-barruraino. Eta orduan hori guztia gestionatzak denbora bat emango digu. Eta orain behar deguna da, instituzioak ere ez hanka bat izatea, eta ez ustea inbeste bakarrik bakoitzak egiten deguna egitea, zer bestela inkoherentzia saltzen diegu, eta ni badakit hor, askotan, hemen hitz egin dugu baita mugak, limitak, gaur egun beldurra asko ematen digute hori, eta bizitza muga pila ditugu, eta gaina eske importantea gure mugak jakitea zeintzu dien, baita gure burua ere errespetatzeko eta bestearena. Orduan, niretzako hor, askatasunaren izenean, ez gara konturatzen gure askatasuna esplotatzen nahi diela, enpresa guzti hauek. Orduan, askatasuna beti orain uzten dugu, dala ez muga, bakoitzak erabaki, ez daude erabaki batzuk hartu harra ditugula struktural bezala, eta nik uste gure gaztek hori eskatzen nahi dela garrasika. Bea normala da, behango da, errealeko partida ikusten, bestea ez dakize pasatzaia aste bukara hontan, nik ere berdina egingo nuke. Ez beraien adinarekin, berari etzaio tokatzen ondo egitea. Tokatzen zaiona parekoari, eta irakasle asko daude, polizia lanak egin bar dituztenak, eta ia ezin da, osea, irakasle izatea zaila balima da, beraz dia gaur egun daukagun konplexutasun guztiarekin, pantaiekin zailago egiten da, ez? Orduan, hor badago, erreflexio bat, badago gogo bat, eta hor egun bar da pausoak ematen.
Bai, baina bai da, orain irikidan erreflexio potente bat. Bai. Baita hor da beti teknologia edo innovazioaren izenean egiten ditugun gauza askotan sartzen ditugu gauza pentsatu gabe ondorioak. Eta da, benetan, askotan berria ez da beti dena ondo izan beharrik, ez? Bueno, berria bai, esatetan momentuan, baina ez daukala beti izan beharrik, ez? Hori, askotan baditugula gauza asko oso ondo funtzionatzen dutenak, eta horiengan jarri barritugula baliabide gehiago, ez? Eta hori ere garrantzitsua dela. Eta lehen binkulo ipatu duzula innovazio bat dago urtero hezkuntzan, eta da harreman berri bat egin behar duzula ikasle berriekin. Bai. Eta hori da importantea, ez? Harreman horren arabera gero hezkuntza prozesua suertatuko da. Guztiz. Bueno, pentsatzet ateatze zeatenen, pentsatuko zuela merezizula honea etortzea, nik uste gauza interesgarri asko esan dituela, beste hainbeste esan zitezken ere bai, baina orduak denbora mugatuta genuen, eskerrak etortzeagatik, eskerrak, markatu. Galdera askar bat. Bai. Gai honekin topatzen ezenean, beti analogia berdina etortzen zai burura, eta da trafiko arauen asunto, ez? Gizarte bezala denok ulertzen dugu, semaforo gorria dagoenean gehatu inbar deula, naranjakin kontuz, pasabidean pasatzen utzi, eta berde dagoenean aurrera jarraitu. Eta 120an ezin dugula pasa. Baina gai honen ingurua, ez daukagu ezer, ez? Eta nao ez zotegian ari 12 urteko gaztetxoei 500 zaldiko Ferrariak ematen. Bai, guztiz. Orduan, arauen arira, eta gai hauek arautzen arira, badakit, herrialde batzutan ari diala. Australian okerrezpan dago gaina planteamendu oso zehatza izan du da, 16 urte arte, sare sozialik ez. Alan moduzko arrakastakin eta bere arazoekin, baino hasi dira. Europan badakit herrialde batzuetan ere, badoela antzeko planteamenduak eta barrez. Galdera zuzena zuentzako, nik esako banizue bihar 16 araua hemen jartzen dela, nola ikusten duzu. Eta bakit prohibizionismotik ari naizela, eta kontzeptualki berez ja planteamendua ziretik pixkat ere, bildurtzen nau, baina iruditzen zait, gai honen inguruan ere horrelako planteamenduak hasi beharko ditugula mahai gainean jartzen, ez? Zeratik engaletzen dut hau, beti kontrol paretala zari geha, baina gauen dio, eta Instagram zein kontrolatu behar du. Zenin ere alabarin kontrola emango dut, ez? Kontrol parentalakin. Baina jende hau, zein kontrolatu behar du. Orduan, galdera zehatza, 16 urte, mugori jarri behar du, bai ez? Bai, eta gaina muga ez gaude gazteari jartzen. Muga egia jartzen enpresa guztioi gure gaztearen gana ez iristeko. Eta hau da egin behar dugun aldaketa, berri hori muga beldurra ematen digu, muga hitzakoaren, ezak hartu diogun fobia moduko bat, eta da, noski baietz, ez? Eta ez duk esan dezunen Ferraria guk lehen kotxe baimena genaukagunean eta kotxea ez, lehengo kotxeak etzien bate seguruak eta jende asko hiltzen zen kotxeko istripuz. Pila bat, eta zeskatu genien kotxe seguroagoak. Gaur egun jende hiltzen da kotxe azidentetan, noski, ekin ezin daiteken zerbait dalako, baina seguroagoak eskatu ditugu berdina plataforma guzti hauek. Seguroagoak eskatu behar ditugu. Eta oraingoz horrei kaso egiten ez dioten einean, ez dute kasorik egiten, naiz eta eskatu, orduan muga bajarri badiegu gure gazten gana ez iristeko. Hemen Espainian ere badator. Bakarri politika gaur egun hain konpulso dago, zaila izaten dela gaur egun zerbait aurrera ateratzea, ez? Baina noski baietz. Baina nik ala ere egingo nuken beste reflexio bat. Eskez da bakarrik 16 urtetik berakoak. Eskez sare sozialak horrela dauden modura, gizarte modura izan nahi ditugu? Izan dezakete daukaten gaur egun politikari batek edozein beste lekuetan eman beharrean bere notizia, sare sozialetan eman behar du guzti, hor ez, gaztetan noski baietz, baina enpresengatikan, baina guk ere imarko diogu bueltatxo batea, sare sozialak diak guk komunikaziorako erabili nahi ditugun plataformak. Edo beste batzuk ez ditugun behar, edo beste bide batzuk. Niri pena pixkate gazteen hitza lehen aipatu duzuna falta segula, baina eta miren irakurri nion 25 urte arte garunen garapena gertatzen dela, eta gure kasuan ja ez dela gehiago garatuko. Horregatik haien behar dutela izan pixkate, babestu berritugula gehiago, baina haiei entzun da, udalekuetara baten direnean, esaten dute, hasieran protestatzen dutela, astebete doazenean udalekuetara mugikorri gabe, eta gero testigantza da asko eskertu dutela.
Orduan, bueno, ondorioei begira bai, uste dut eskertzen dituztela horrelako batzuk. Beraiek ere geroz eta gehiago eskatzen dute, ez? Deskonektatzeko behar hori... aurreko batean elkartu ginen, honen inguruan antzeslan bat prestatu duten gazte talde batekin, eta nik galdetu nien, 15 eta 25 urte bitarteko gazteak dira, eta egin dute, mugikorra eta sare sozialen erabileraren inguruko arazo desberdinen arazo desberdinak tratatuz, hori antzeslan bat, pixka bat ere beraien bizipenak agertuz, ez? Eta galdetu nien, eta zuei ze iruditzen zaizue, ez? 16 urtetako muga hau jartzea edo gurasoak, ez? Ibiltzea, hori adosten, mugikorra ez diegu emango eta gertu dakazue, eta denak, oso modu positiboan ikusten zuten, beharra zeukatelako beraiek ere, hori, deskonektatzeko, eta nolabait, ikusi zutelako, beraiengan, ze ondorio izan ditun, eta iruditu zitzaiten oso ekimen polita gaztekin lan egiteko, orain hemen gazta falta zaizkigula, eta beraiekin refleksioa beren adineko batzuek pizteko modu bat bezala. Guk galdetzen diegu galdera bada, ea bereiek beren anai arreba txikiago bateri emango zieten mugikorra berei eman zaien bezala. Eta denek esaten dute ez. Baina egia da, gu formazioak emateagoa zela, ez zaile bate gustatzen 16 urteko legedi hau askori, nik gu jun formazio ematea eta mailak dauzkagu margotuta, gauza asko iburuz, baina gero seitun beraiei, infantilizatu egin ditugu, eta beraiei erakusten diezuenen ez daudela produktu bat erabiltzen, bezik eta beraiei diela produktua, hor beste zerbait mugitzen da. Eta hori da, erakutsi behar diona, beraiek diela produktu bat eta ezin degula hori utzi, ez? Orduan, beste leku batetik egin behar diegu mugitzea eta hortik mugitzen dira lehengoak. Eta 3. egunetik aurrera, iain horrek ez dugu nahi mugikorra bueltatzea, ez daukagu ezer erantzun beharrik, ez daukagu ezer, ez, begiratu beharrik eta lasaitasuna sentitzen da ikaragarri. Hor, Espainiako gobernuak 16 urteko muga jarri nahi du, Frantziakoak uste 15-tekoa, eta gero erraldoi hauekin lotuta, ez dakit honea ikasiko guen, edo honea neurriak hartuko dituzten, baina txarrea ere litekena da igual neurrik hartzea, guain dela gutxi jakin da ez, epaiketak hasi dira estatu batutan metaren kontra, esan ez, algoritmo adiktiboak eta dituztela, eta orduan ja jende partikularra hasi da behien kontrako salaketak eta jartzen, da gero ez dakit hortik isunak edo kalte ordainak edo etorko. Bitu bere ezer esaten duten, no sale mejor pedir perdón que pedir permiso. Eskerrik asko etortzeagatik, eta... azkeneko eta horrek erantzun motza zeudan da luzatu zuekin dezu, honek ez daukain luzea ustet, gero zuen arabera. Hezkuntzatik nator nire, itzin da hezkuntzataz, eta hezkuntzan digitalizazioan sartzea izan da, con un elefante una cacharrería, eta irakasle guztik harrapatu gaitu gaina, elkarri behi da, inok ikusi gabe ze benefizio, hola konkretu, denak esaten hau, zein nahi du hau. Ez da, hola bidatu, eta inorrez da ados, baina en cambio baratikan etorri zaigu, eta era beren, hemen dago berri hau antolatzen, Osakidetzako langile bat, irakasle bat, eta, Osakidetzakoa, baino kolektibo baten instituzioetan burrukatzen nahi diana, hor daude hezkuntzan librezale, nire galdera, nun daude instituziok? Erantzun nahi behar deu gizarte bezala, nun daude instituziok? Ez da inungo kritika joan. Ez, bitu, nik esan barra daukat, gu egon geha instituzioekin gure lanagatikan, Madriden egon geha, izan geha parte, orain osasun digitaleko legedia aterako dana, eta egia da instituzioetan ere badagola jendea gogo asko daukana gauzak egiteko. Badago, zergatikan, seme-alabak koloreak ez ditulako, eta gaur egun seme-alabetan ikusten nahi geha ondorio latz asko. Ez, denok ditugu kasuak. Orduan, dago jende asko, voluntade on handiarekin, baina gero dago dinosaurio oso handi bat aldatzeko. Eta niretzako hor dago gizakian gantzerbait ikaragarri kostatzen zaigula.
eta da onartzea gauza gaizki egin ditugula. Gure txikei beste eskatzen diogula, ez? Gure txikei onartu, gaizki aiziala, ez? Eta guri, ni guraso bezala, ni ama bezala, askotan esatean, ez? Ostras, eskemen, ni mugikorrarekin ni bat zarrago daukat, eta nik niretzako gaizki egin nuen momentu horretan. Beste modu batera izan marta, baina orduan ez nun informazioa hortarako. Orduan, nik onartzen dut, ez? Eta gaur egun asko kostatzen zaigu instituzionalki edo helduari onartzea. Ostras, hemen ez dugu asmatu guztiz, goazen berrantolaketa bat egitea. Borendikan helduari nik uste dut hor gabiltzala kostatzen zaigula gauza horiek onartzea. Orduan dago jende asko nahi duna, ze hezkuntza mailan hau hezkuntzan bomba asko esplotatzen nahi da, ikasleengan, irakaslengan, denengan, eta bakarrik dinosauria horratzen dagon, estrategia hor dagon politika maila, oraindik ere asko kostatzen da. Baina nik espero dut, zebitu, altxaburuak egin duen gauzetako bada, mugimendu hasitula betik gora. Eta azkenen, goiti bera normalean daukaguna. Orduan, mugimendu honek egin du goikaldean mugitu beharra izatea. Eta guk uste duna baino gehiago mugitu beharra izatea nahi dira. Orduan, orain behar duguna da pixka bat, ni badakit asko kostatzen zaigula, baina behar dugu prozesua. Osa, orain denbora ez denbora pasatzen utzi, ez nago hortaz hitz egiten, orain behar da prozesu bat, udenari buelta eman, ego asko desinflatu, osea, gauza asko daukago egiteko orduan, baina egia da, badagola, individualki esango nuke, ez, nahi asko gauza aldatzeko, beste gauza bada instituzionalki noraino asko egin dezaketen nahi duten hori, ez, askotan da pasatzen dana. Orduan nik uste torre gaudela momentu inflexio puntu handi batean hezkuntzan, ikusten ditugun datuekin ikasleengan. Orduan ez da erresa, baino egiten nahi da, saiatzen nahi da. Benetan, jende asko dago lanean, beste batzuk ez, beste batzuk kontrarako norabidean, hori egia da, ez? Beti gizartean pasatzen den bezala, baina badago jende asko nahi duna. Orduan, behar dugu prozesu hori, eta prozesuak ezin dira azkarrak. Baitu, digitalizazioko prozesua izan da azkarra, eta gaizki egin dugu. Osea, ja ikusten dugu ondoriak ez dira onak izan. Goazen prozesu hau mantxo egitea, baina goazen ondo egitea. Osea, goazen erabakiak hartu behar dien bezala. Ez orain, ze batzuk badakit igual egiten duela, orain denak kendu, dena jarri, goazen ondo ikustean noiz, nola eta zertarako hori. Osea, goazen ondo ikerketak ikustea, goazen ondo gure artean begiratza, goazen, ez, eta horren baitan egitea, ez, orduan, netzak hor dago gakoa, orain goazen prozesu bat egitea, eta gu Euskal Herri maila, ze hezkuntza mota izan nahi dugun, ze eredu, ze ikasle eredu, ze, ez, hor badago baita beste reflexio berri bat igual iriki barko duguna, orain arte nahi izan ditugula ikaragarrizko landareak, ni beti landare baten simbologia egiten dut, landare superpolitak goraka, eta sustraiak ez ditugu bat ere landu, ez? Eta da demora guztian produktibitate hortan. Igual pentsatu behar dugu aber zer nahi ditugun, ez? Gazte produktiboagoak edo gazte pentsalariagoak, kritikoagoak, osasuntsuagoak, ez? Orduan hor daukagu handicap handi bat. Gauza da nik ulertzen dut ere, ez, batez ere guraso lekutik asko, presa daukatela daukagula, ez, ikusten dezunean, ez, badijoaztela aurrera, eta gauzak oso poliki aldatzen direla. Nik bai uste dut, instituzio mailan, osasun arloko arduradunak eta hezkuntza arlokoak nolabait guztionen inguruan ere ez dakit hariko diren lanian edo elkar reflexionatzen edo nondik nora gauzak berrikusi behar dituzten, baina bueno, lan handia dago hor eta nik uste dut osasunak lehentasun bat izan behar duela eta hezkuntzatik, osasunetik luzatzen ditugun gomendioei kasu egin behar diotela. Jarri behar dugu osasuna ardatz eta ez produktibitatea ardatz. Eta hor dago gakoa aldaketan. Ze teknologia guztia besartu ditugu hiperproduktibismo hori hobeagoa eta azkarragoa izateko. Eta osasuna ez dugu kontutan hartu, eta orain dauzkagu onduriak. Orduan, osasuna ardatz hartzen balima dugu aldaketak eman beharko dira, poliki. Eta landare aipatu duzu eta planetaren osasunari begira bebai, ez? Erpinazko haukagaiak eta badago bebai hor irakurketa posible bat, ze eredu energetiko nahi dugun, ze punturaino hor dagoen digitalizazioarekin batera eta adimen artifiziala sortzituen bunker horiekin, bueno, ze jasangarritasun eredura goazen. Bai, ez dira bat ekologikoak.
Eskerrik asko etortzegatik, eskerrik asko solasaldia beraztegatik. Eskerrik asko bareslei eta eskerrik asko bereziki zuei egin dezuen solasaldia aberats honegatikan. Zuei. Zuei. Denoi.